Kaixo, egunon. Badakizu ez zerta etorri zaten gaur honea? Hitz egingo dugu giza eskubideetaz eta arteaz. Ikusiko ditugu Donostiko leku desberdinetan eskubide desberdinak. Denok jaio garela aske, danok jaio garela libre eta berdinak garela eskubide eta duintasunean. Giza eskubide eta zaigean ez, aipatuko dugu orain, askotan emakumekin eta aurrekin harremanetan dagoen giza eskubide bat, eta askotan urratu egiten dena. Eta hortarako egingo dugu ariketa bat oso erresa. Eta da, gainean daramazuten beroki edo sudaderak edo begiratu etiketak. Pakistan. Tailandia. Made in China. Made in China. Beti gora jaso zutenak, goitik bera eroria. Apa baina lehen, txalo bero bat. Hemen ikusten dezuten eskultural txuri hori ze izan daiteke? Figuratiboa. Oso ondo. Abstraktoa dalako. A ber, hor goien. Pertsona badakagu horrela, kontorsionatua, ez, San Sebastian, hori da. Nik baldin badakat, nire fedea aukeratzeko eskubidea, daukat eskubidea ere, nire bikotea aukeratzekoa. Pertsona hauen izenak ia 200 izen daude, eta 200 izen haue dira donostiarrak. Dauden zuloak dira, bala zuloak adierazten dituztenak pertsona hauek hildakoak. Hiltzen dituzte Francoren soldaduek. Badaukala eskultura honek indar bat guri esplikatzeko eta guri gogorarazteko, zeudela pertsona batzuk zeuzkatena ideia politiko batzuk eta beraiekin ados ez zeudelako hil zituztela. Eta horri deitzen zaio terrorismoa. Ezagutzen zenuten eskultura hau bere izena da jakarra. Eta jakarra ekarri zuten armeniarrek. Norbaitek esan dut zein zan hau? Clara Campoamor, hori da, Clara Campoamor. Una mujer, un voto. Emakumeek lortu zutela boto eskubidea, beti bezala gizonen eskubidearen ondoren. Mila esker, zuen arretagatik. Oso ondo ibili zarete.